Eta nik gehiagile luzatu gabe, lehenengo taldeari egiteko diot. Lehenengo taldea izango da, ikastolako 5A gelako ikasleek osatua. Nahi dutenia satuek izela. Sartu daitezela 5A gelako bertsolariak. Bikotea zarete. Batek beti nahi izan du katu bat etxean. Besteak berriz inola ere ez. Hala ere, besteak amore eman eta katutxo bat ekarri duzue. Ez da egunik katutxoak sarraskiren bat egiten ez duenik. Bat hasita, bina bertso nahi duzuen doinuetan horrien. Nik katua nahi nuke etxean eretzat, baina ez bikoteak ez du nahi beretzat. Katu txikiangatik egon da gatazka, tigre minino horrek ematen du nazka. Katu txiki horiek daude garbi, bat deitzen da Maritxu bestea Maribi. Gainera bidirata, ni hori ez nekin, leihotik botako dez bere lagunakin. Badakit ez da hilko, naiz da zu egon zai, zazpi bizitza ditu egon zaitez lasai. Manikatu haiekin, nazkatu naizeko, txakurra ekarriko dezu izurratzeko. Zu bat mikotea zara. Zu bat irakaslea zara. Behar apatu duzu matematikako kontrolean ondokoari kopiatzen. Bat hasita, bina bertso nahi duzuen doinu eta neurrian. Kopiatzen dutenak ez dute ikasten, norka jasoko duzu hasi preparatzen. Kopiatzen ari nintzen nire lagunari, eta orain zigorra niretzat opari. Alperrik zaude jola sordurako horzan, gurasoei deitzea tokatzen da orain. Jonolako problema gelditu naiz grabe, geratu beharko dut goxokirik gabe. Besterik ez duzu zuk ordea merezi, biharko berriz ere guztia ikasi. Ez daukat gogorik ta agur azterketa, biharko egingo dut ederra txuleta. Traiarara, ederra txuleta, traiarara, ederra txuleta. Bigarren taldea, holtza gainera izango ditugu, Gainzuri ikastetxeko 5A gelako ikasleak. Oso ondo, Gainzuri ikastetxeko ikasle hauek, zuen buruak martxan jarri nahi izan dituzte, eta hortarako bertso asmakizun batzuk ekarri dituzte zuentzako. Gaia kirola da, ea asmatzeko gai zeaten bertso bakoitzean zerri buruz ari diren kantari.
Azpialau eta bost gurpil dituenez, irritan joaten gara oinez joan partez, amak dio kaskoa jantzeko mesedez, lurrerori gabe kontu zibil zaitez, lurrerori gabe kontu zibil zaitez. Galtza motzetan dabil bera eta gora, txiribitua beti darama ora, berak esaten duna bete beharko da, txartel gorriarekin joan zaitez kanpora, txartel gorriarekin joan zaitez kanpora. Arnesa eta soka mosketoiz beteta, beso eta hanketan indarra gordeta, rokodromoan eta mendian tarteka, armak bezala igo du pareta, armak bezala igo du pareta. Hotza ez izateko jantzi traje beltzez, horrek asko eduki edo erori baietz, urgazietan ibili zigzaka eginez, marrazoa daudeta argi ibil zaitez, marrazoa daudeta argi ibil zaitez. Telaskoa da baina ez dauka egala, koloretakoa da ta oso zabala, xokekin mugitzen da hori da mundiala, egan egin ezazu txoriak bezala, egan egin ezazu txoriak bezala. Horen ezin da egin zeia dauda, horeka ez galtzeko makillak eskura, bi oinetan jarrita haze abentura, aldapetan bera ze abiadura, aldapetan bera ze abiadura. Korregerik eta beisbola, futbola, denetan jolasteko aukera dagola, osasungarria da egin edo nola, oso ondo pasatuta egin kirola, oso ondo pasatuta egin kirola. Bueno, eta gazte kirolzale hauen ondoren, etorriko zaizkigu Lasalle eskolako 5 gelakoak. Hauek ere zuen buruak martxan jarri nahi zinuzte eta bertso asmakizunak ekarri izkitzuete. Gaia, atzera ikusten da bezala, teknologi berriak dira. Ea asmatzen dituzue,
ez baituzue asmatzen esan nahi du atzera xamar gehatzen aizetela, osea, argi bili. Eskola asko dira tresna honen jabe, kainoia behar dela ez da nobedade. Eskola asko dira tresna honen jabe, kainoia behar dela ez da nobedade. Karratu zuri honek badauzkala alde, bertan idaz daiteke klariona gabe. Komunikatzen sarrigu aritzen gara, argazki bideo mezu hemendik anara. Komunikatzen sarrigu aritzen gara, argazki bideo mezu hemendik anara. Batzuk biziatzen dira nolako txapada, baina ez erotzeko neurria behar da. Portatian sartzeko dauzka hainbat ate, berarekin gabiltza denok joetake. Portatian sartzeko dauzka hainbat ate, berarekin gabiltza denok joetake. Karpetak ez baditu nolako nahaste, ta tresna txikia begirak badauzkate. Tresna hau erosteko nolako hilara, deitzen eta jolasten muaritzen gara. Tresna hau erosteko nolako hilara, deitzen eta jolasten muaritzen gara. Jende asko daukata modan dago jada, ematen ez duaren aurlaria da. Kotxean goazela orientatzen gaitu, satelitearekin konexioak ditu. Kotxean goazela orientatzen gaitu, satelitearekin konexioak ditu. Koordenaten laguna eta mapena ditu, honekin galduz gero badauka meritu. Animali horrek du itzaldu zena, klik eta klik eginez aurkitzen duena. Animali horrek du itzaldu zena, klik eta klik eginez aurkitzen duena. Mailan gora eta bera da bilena, kutxorea da bere ramurik onena. Oso lagungarriak dira guretzako, egunero erabiltzen ditugu guk asko. Oso lagungarriak dira guretzako, egunero erabiltzen ditugu guk asko. Baina neurria hartzen saiatu beharko, burua erabili behar dugulako. Hurrengo taldea ikastolako 5B gelakoa izango da.
Bertsolariek askotan egin behar izaten duten ariketa izaten da, puntua erantzutea alegia. Gai jartzaile batek bertsoaren hasiera kantatzen die, eta bertsolariek gainerako bertsoa osatu behar izaten dute. Egingo dizue talde honek, ariketa horren demostrazio txiki bat. Zer lan egin nahi duzu etorkizunean, jokalari izan nahi du saskibaroiean, triplea sartzen ditut sarreren antzean, Laboral kutxan edo Bilbao basketean. Irakasle izatea ez da horren txarra, opor mordoa ditu ikasleen erara, baina gauzak zuzenduta lanin beharra, nahiago kirolean gastatu indarra. Zuen notak ditugu kriston tragedia, hori da ikastolako gure estrategia. Beti izaten dugu hainbat komedia, saiatuko garela hori da egia. Matematikan gaizki, inglesen ere bai, ingleseko klasean beti hartzen dugu jai, ta igual zaitzen nota beti nago alai, eta matematikan bikain atera nahi. Zen zibilizara aste santuetan, ondo ibili naiz ni opor motz hauetan, nahiago nun gehiago jolasturetan, ta bestela mendian pozik elurretan. Batzuk mendira eta beste hondartzara, Donostia daukagu bertatik bertara, baino jantzita guztian ibiltzen gara, niretzako mendia baino bea da. Zer egiten duzue arratsaldeetan, guk beteta ditugu ia gehienetan, jai izango bagenu hobeto benetan, nazkatuta bai gaude estraskolarretan. Jolasa edo lana zer duzu nahiago, logika falta zaio galerari klaro, lanean azkatuta gaude guzearo, ta nahiago denbora jolasten igaro. Zer modu zabiltzate zuen bikotekin, oso gaizki gabiltza nahiarrebekin, bikoterik ez dugu nahi baduzu jakin, nola izango dugu 10 urterekin. Asko gorritzen zan. Asko gorritzen zera bera ikustean, ez naiz gorritzen aizu bera dagonean, gezurra esan dugu bertso bakoitzean, ta hitz egingo dugu gubion artean.
Beno, puntu erantzun hauen ondoren, etorri ditizela Gainzuri ikastetxeko 5B gelakoak. Bueno, hauek gaztetxoak dira, oraindik lanien hasteko, oraindik ikasleak dira, baina egunen batian lanien hasteko esperantza behintzat badaukate. Eta gelan aritu dira ea ofizioak eta lanbidei buruz hizketan, eta bertso asmakizun batzuk ekarrizkitzuete gai horri lotuta. Ea asmatzen duzuen bertso bakoitzean ze lanbideri buruz ari dien hizketan. Bere lana egiteko behar du irina, horrekin egiten du masa oso fina, goizean goiz jaikita bere alegina. Egunero jaten dut nik berak egina, egunero jaten dut nik berak egina. Indartxu ostikoa baloiari tira, arata ona da biljira eta bira, jende ugari dago beraiei begira. Soldata handiekin aberatsak dira, soldata handiekin aberatsak dira. Kamioian dietan hartzen dira, mangera luze eta sirenen dira. Beharra izan ez gero deitu batak bira, beharra izan ez gero deitu batak bira. Animaliak zainduta joan haien gana, baratzean hazten du beraien jana, naturarekin dauka honek harremana. Tazte oso-osoan egiten du lana, tazte oso-osoan egiten du lana. Kamioia da oso kirastuna, baina gure kalea uzten du txukuna, sasi eta aldera elorrita juna. Gauez eramaten dugu bota duguna, gauez eramaten dugu bota duguna. Umentzako duguna divertigarria, zapata handi ikaragarria, eta umei sortzen diete irria. Peluka koloretsu eta sudur gorria, peluka koloretsu eta sudur gorria. Lanbide asko daude ez dago bakarra, lanera goren egiten esan barra, dirua irabazteko nahi dut lanearra, baina orain daukagu ikasi beharra, baina orain daukagu ikasi beharra. Bueno, eta hurrengo taldea, Lasalle eskolako 5B gelakoak izango dira. Bueno, haue mantala jantzita etorri zaizkigu ez tekinik, sukaldean asko haitzi zaten, mantal horiek garbi semarra daude.
Bueno, hauek ere bertso asmakizuna prestatu dituzte, baina kasu honetan behaien jantziekin bat etorriz, beraien gustoko platerei buruzko asmakizunak egin dituzte. Ea zuek ere asmatzeko gai zareten. Minutu edo labea sartua, gazta eta tomatea jartzea kontua, Italiadean da bere lekua, Masafita osoan dago sekretua, Masafita osoan dago sekretua. Osaiak hartzera, goaz baratzera, letxuga tomatea hartzera joan gara, olioz pintagatza bota dugu jada, gure gorputzaren txat osasuntsua da, gure gorputzaren txat osasuntsua da. Salsa tomatea gaztakin ereian, luzeak eta meak zitzaren eran, gozozoak gaude mimoz egitean, jateko sarezkari buelta asko eman, jateko sarezkari buelta asko eman. Asko mugitu eta egiten dudantza, potearen azpian karamelu saltza, zapore asko ditu kafe eta arrautza, janari honek dauka gazteluan antza, janari honek dauka gazteluan antza. Parrillara botata emaio zubira, hartu gatzo dira eta badauka diztira, aginak zorroztuta berari begira, hau jatera goazen sagardotegira, hau jatera goazen sagardotegira. Lapiko handi bat urberoa hartu, bertan txorizo eta odolkia sartu, pazientziarekin poliki prestatu, hau jan ondorenean sudurra tapatu, hau jan ondorenean sudurra tapatu. Ez garo Sarginano eta ez altzazara, Robiku Zubiljana eta txikote txarra, ikusirik dugun sukaldearra, guri emango digute Michelin izarra, guri emango digute Michelin izarra. Bueno, eta ondo bazkaldu ondoren, entretenitzeko magia pixkat ez dator geizki, eta kontu hietara etor daitezela, ikastolako 5D gelakuak. Bertsolariek askotan egiten duten ariketa izaten da ofiziokako ariketa, alegia.
gai jartzaile batek gaia jarri, eta bi bertsolari edo gehiagok elkarrekin, elkarrezketa bat eduki behar izan dute, baina nola ez bertsotan. Horren demostrazio txiki bat egingo dizuete aurrean dezuen taldeak. Aurrera da. Zuek magoak zarete, eta zuek magoaren laguntzailea. Magoa laguntzailea kaja batean sartu du erditik mozteko. Kaja batean sartu zaitu ni mutiko, ezpata bat hartu dut erditik mozteko. Nahiko urduri zaude geldi egoteko, lasai egon zaitezke, ez zaituta hilko. Lasai egon zaitezke, ez zaituta hilko. Ikaratuta nago zure ezpatarekin, gaizki aterako da truko zar horrekin. Zilborraren erdian emango baitin min, bada espada probatu maniki batekin. Bada espada probatu maniki batekin. Maniki zar batekin gaizki atera zen, horregatik ari naiz zurekin saiatzen. Ta gainera ez bada ondo ateratzen, ez dizkizut bi beso besterik puskatzen. Ez dizkizut bi beso besterik puskatzen. Zein uste zuzarela poterren antzeko, mago txarra zarazu ondo egiteko. Besoa behar ditut gainera perfecto, gero zuri lepotik biekin heltzeko. Gero zuri lepotik biekin heltzeko. Zuek entrenatzaileak zarete, eta zuek jokalariak. Jokalaria gaizki jolastu du, eta ea zer esaten dion. Golik ez duzu sartu taldearen txako, ez duzu gorri egin baloia lortzeko, kezkatuta naukazu gaurko atarteko, non daukazu burua ora jokatzeko. Banik hori egin dut aizu barra, izeltan gastatu dut neukan indarra, zure ustetan nina izearo baldarra, erlaxatu gaitezen ez naiz horren txarra. Pepe zara izango ligako pitxitxi, gainete sartzeko hanka horiek itxi, bai ez lasterretxera negarrez iritsi, kobratu asko eta lana erdi gutxi. Aste guztia pasa urduritza larri, kalera iten gabe entrenatzen sarri, horren hau entzunetan nago penagarri, biolitu gara horren lotxagarri. Bueno, mago kontuak eta futbol kontuak alde batera utzita, etor daitezela Gainzuri ikastetxeko 5 tiru gelakoak. Bueno, hauek ere zuen buruak martxan jarri nahi izan dituzte eta bertso asmakizunak egin dituzte. Gaia oraingotan behaiek festazale xamarrak edo oso festazale gomendia eta gai bezala hartu dute Euskal Herriko jaiak. Ea asmatzen duzuen bertso bakoitzean Euskal Herriko ze jairi buruz ari dien kantatzen.
Kolore asko daude bere jantzietan, zuzendaria segi makil kolpeetan, sarri egin musika martxa du benetan, zarata asko dago kale guztietan. Beti gabe golpeka lurrean makila, jendea bai egon zen limosnaren bila. Kantariari dira neska eta mutila, kalean ikusten da baserritar pila. Neguan festarako daukagu aukera, Rio Janeiro eta Tolosa aldera. Txarangarekin dantzan divertitzen gera, peluka jantzi eta atera kalera. Denak zurista gorriz doaz korrikara, zezendak kaleetan dijoaz plazara. Jende asko dagota anima bertara, gozatu nahi badezu zoaz Iruñara. Txerria lasai, lasai, plazardian etzan, besteak gozez daude eta tripak dantzan. Giro ederra dago, sartu zaitez altxan, txistorra jaten dugu Urretxuko plazan. Lekukoa eraman batetik bestera, Euskal Herrian zehar gora eta bera. Jendearen nahia da altxatu euskara, jende asko joaten da korrika egitera. Musika eta dantza herriko plazetan, giro ederra dago Urretxu kaletan. Beti animatzen gara, joan zaitez benetan, ta ikusiko gara herriko festetan. Eta festak aipatuta, festetan sekula ez dira falta izaten bertsolariak. Eta bertsolariei buruzko bertso asmakizuna prestatu dituzte ikastolako 5Cko ikasleek. Ea zuek ere asmatzen duzuen ze bertsolariri buruz ari diren kantatzen. Hau oso izena zen beti sagardo zai, egun gehienetan egiten zuen jai. Apustu zalea zen hortan zebait doai, oso alferra zen baina bizkorra ere bai. Oso alferra zen baina bizkorra ere bai. Seme alaba bertatik bertara, umore handiko apikaro samarra, sarri mendian hartzaiona eta ara. Ta pista handiena amezketarra da, ta pista handiena
Ziarra bera hasi gogoratzen, zurokerra eta aldrebesa zuen, moto deitzen zioten lagunek hain zuzen, Granada bat leiotik sartuta hil zen. Enera du berak bere nortasuna, betaurrekoak dituta da altuena, futbolera gustuko du baloia laguna, gaur egun bera dugu gure txapelduna. Gipuzkoak beratu da bera aurrena, Añorgakoa da oso zuzena. Bestean nahi bat badu bertsolari dena, hau da esan ditugun denetan gaztena. Egiz esateko, beraz ez da aizaia orain asmatzeko. Txizu jozioten behin, baina barkatzeko, kanta egin zioten bera omentzeko. Beno, bertsolari txikiak izan ditugu holtza gainean, eta bertsolari handiak ikusi ditugu pantailean, ez dakit bertsolari txiki hauek, atzeko hiek bezain handi izatea iritsiko dian, baina besteik ez bada ere, saiatuko gea, eskolaz eskola, bertsolaritza landu eta hitzarekin jolas egiten. Besteik ez aurtengoz, datorren urte arte, edo ikusi arte ondo izan.